naiz pop, kalekoan naiz txon. Arima, ere, kaletarra dauka. Kalekoan naiz txon. Ama, begira! Zeusen goxoa. Hor, zaborraren ondoan, ez alduz ikusten. Janari asko dauke. Eta enaik berusa eren beldur. Katua! Piskat emango jazu. Ez du ezer egiten, katakumea da. Zankade egunak. Eta handiak. Maitagarria da. Bueno, zikin xagarra dago, baina... Ama, zoragarria... Ama, mesedez, utziz egiten, Sekula txiatzen genuzen zaila ezer esan aurretik horrazpentzea zure marmaletik. Ama, nik ez dizut mozten. Hemen uzten badugu, agian zen... Ja, belengo atarien ardi asko eta gabon gau asko eta gero... Ama, mesedez. Begira, esnebero pixka bat eta manta bat, ez da besterik behar. Ez dizu trabarik egingo. Ama, ni arduratuko naiz guztiaz, bai? Berak ez dizu inolako lanik emango. Ama, mesedez. Miaules da antzeslan bat, aurrentzako antzeslan bat, eta idatzeta dago batez ere, historia da, katu baten historia, kaleko katu baten historia, eta nola kalean dabilela neska batek topo egiten duen katuakin, eta katua etxera ematen du. Eta azken finean, kontua da, neskak ematen dizkiola erosotasun guztia ematen dio, mantatxo bat, eta esneberoa, eta sofa, baina, azken finean, katua ez dago bere egoera naturalian, eta azkenian nazkatu iten da, eta erabakitzen du bere lekua kalean dagoela. Baina bat duzu izenik? Beiratu bidatzen, baita entzun ere, baina... Zemen gelditu behar baldin baduzu, proba moduan bada ere, izen bat behar duzu. Baiet, ez da ez esaten duenean, ulertzen dira. Kalekoa behar duzu izan, kaletan azarlako. Kalea esan du? Hori da, kaleko katua, hiritarra eta etxerik gabekoa. Besak bezala? Miaules! Hau da, hau bizimodua. Jan, iloin, jolastu, miazkatu. Ez du hotzik ez da horirik iten. Eta txakurrak ez da bizkizu zure atzetik xerika. Eta janariak kendu beharrean, eman egiten dizute. Para. Nekin jolastu nahiko te du? Ea da. Miaules utzi, ikasten ari naiz. Itziar Paskualek idatzitakoa da, eta berez originala gazteleraz, eta itzulpen bat bazeo, baina, azkeneko momentuan, ikutu batzuk eta hola eman genizkion, eman zizkion konpainiako zuzendariek eta. Ikasi egin behar dudala. Azterketa gainditzen ez badut, supermerkatura itzuliko zara. Pertsonai bakoitzak daukau kantu bat defenditu beharra, nola beti, eta bakoitza dauka, gaina pertsonai bakoitzak estilo bat dauka markatuta. Orduan neskak, etxeko neskak dauka pop rock estilo bat. Albaitaria da rumberoagoa. Unibertsoko erregiek jaun eta jarriek garela pentsetan dou. Eta ni neskatemea eta ketemea da, eleganteagoa eta jaseroagoa. Jorratu bergenuna zen, batez ere estiloak nola markatu, nola esan, ze pertsonalidade eman bertzizaion estilo bakoitzai eta kantu bakoitzai. Baietz esango nuke. Pazientzia bieko zuen, eta errespetua handixe. Aginduek emun, baina errespetuz. Azaldu zer dauen ondo, eta zer txarto. Ta batez be, ez jo. Zeratik? Miaules, katukixe dalako. Txikine eta etxekue, baina katukixe. Eraso inezkero, berape eraso ingotzu. Eta letxe txarrorrekin... Mira, zumen esku hori.
Zoinek dazkatu nahi izkekieba! Oso erresa, bai Iñakikin lan egitea eta bai bere konpainiakin, bai ben produkzionesekin, ez azken finean dia Ana Pimenta eta Iñaki Salvador, eta baiekin lan egitea beti da errazta, oneri behintzat beti izan du zaitu, oso erraza, oso erosoa, eta bueno, egia esan, nire kasun beti partikularki beti uki dute oso kontutan, ni natorrela abestiaren mundutik eta ahotsaren mundutik, eta bueno, egia esan zentzu hortan, ni eroso sentitu naiz beti egin dituten lanak behaiekin kontutan izan dutelako nire oinarria zeintzan, ez? Eta hortikan aurrea aktore bezala zer eman nezaken ja bigarren leku batean zegoen. Eta txerto bibainu bat moztala eta bezaukixe eguten zeu Unibertsoko erregien jaun eta jabiek garela pentsetan dou sentitze juat Ginemun bauztat, etzuan nire asmue Parkaidak, albaikari xenok Izainketak onak, buelta guai beste egunen batek Zemi haulez, esaz buelta bien? Espektakulo hau azten da historia batetatikan, edo ipuin batetatikan, edo kontu batetatikan, eta hortikan sortzen dira kantuak, ez? Edo estena zatitxo bat kontatzen dugu abestiaren bitartez. Baina ez da sortuta musikal bezala, orduan horratikan ikusten duten dela pixkat desberdintasuna, baina ez dakau, musikalaren aurkari ez dakau ez ere. Errespetue, entzun ondo, errespetue! Maitasun eta arreta merezi gaue. Zemi haulez, ez dok uste? Izkasko bai, baina kintatze. Bueno! Aurrengo hastien ikusiko barriro elkar. Txerto barrixik eta muteko. Eta hi, zailu gai, txapeldun. Nire batek zapalduko alau. Ai, cojo! Eskerrik asko. Ai. Biaules! Eta guk txerto bigainu bat mozala eta bezaukixe eguten zeu Unibertsoko erregiek jaun eta jabiek garela pentsetan dou ez dauko lotzaik izkina zikin baten izten ditugu zentziek esan daugu gizaki eta eurak bizi dienik nik ez, oh yeah! Esto, urrenguek? Oso giro politia, egia esan nik enitun ezautzen ez Oiana Maritorena, Kepa Errastire ez, eta Inigo Gaztesi ere ez, eta lauok elkar ezautu dugu hemen, eta egia esan oso eroso izan du, zuzendu getu Dorleta Urreta Bizkaiak, eta, bueno, giro politia, gazte giroa, azkenian aurrentzako amablea edo erraxadan zerbait egin nahi dizu, eta orduan, bueno, egoera biguina da, ez? Akaso ez da beste espektakulo helduentzako egiten dian zorrotzak eta gogorrak eta zuzendari zailak eta ez da egoera izan, erresa. Berela antzematen diozu aurrak guztua dauden edo ez dauden, eta lehenbiziko sintoma eta argiena da ordubeteko ikuskizunean isilik baldin daude funtzionatzen dulako da. Eta egia esan ez dugu arazorik uki, ikusten duzu daudela entregatuta eta formula ona da gaina hori abestien historia hori, ez? Bai, kontatzen aizea, estenak daude testua dago eta bapatean abestia sartzen da eta kolorea eta proiekzioak aldatzen dira. Eta modu hortan ikusten engantzatzen duzula aurrarekin eta helduekin ebai. Ondo, katuen ningaina joan dut